Ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera. Gaurkoan autozainketa integrala eta horretarako Ibon Gurrutxaga medikua dugu gurekin. Ibon, zer moduz? Oso ondo, zer moduzu? Ongi, hemen autozainketaren horrekin pixka bat investigatzen, baina berez, zer da autozainketa integrala, ez? Zei, entzun dutez hori higienea mantendu, erlaxatu edo hori zaintza, ez? Baina batzutan nahazten da beste gauza batzuekin, ez? Saio guzti hauetan ikusi dugu, ez? Autozainketa zer izan daiteken, kirola egitea, ondo elikatzea, osasun mentalan baita, ez? Fokua jartzea, guzti hori kontuan izatea gure egunerokotasunean, ez? Zer batzutan ere pentsatzen da hori, ez? Autozainketa, noa ezazkidazkazkabak margotzera edo iapainderi autozainketa. Alde batetik ere, izan daiteke, ez? Estetikoki, zainketa hori mantentzea, baina gauza gehiago dira, ez? Integraltasun hori lortzeko. Hori da. Baita estetika baita sartu dezakegu, ez? Gure autozainketan, baina daude beste gauza batzuk oso onuragarriak direnak, ez? Esan ditudanak adibidez. Eta batzutan igual ere garrantzitsuagoak, ez? Bai. Zer, adibidez, higiene personal bat mantentzearen asuntoa, ez? Basiko bat dirudi, ez? Baina ze onurak ekarri itzazkegu bai mentalki edo bai, ez, gure egunerokotasunean? Beti esaten dugu, ez? Bat dutxa ostean edo garbitzerakoan edo ilea apaintzean edo askotan sentsazio postasun moduko bat bizi dezakegu, ez? Adibidez, baino baita banukan galdetu berri. Nik uste dut baita ere dauka lazio asko baita ere depresio eta... banukan zerbait eta azu zait. Lasai. Kantau. Ze galdetu gazu. Jazta. Gaixotasunei buruz egin behar nuen baita. Hori, higiene pertsonala mantentzea, ze onura ekarri aldugu mentalki eta gero... Hori, jazta. Hartzen dugu... Venga. Adibidez, Ibon, higiene pertsonalaren kontuarekin, ez? Basiko bat dirudi, baina zergatik da gure osasunerako garrantzitsua hori higiene pertsonal bat mantentzea? Askotan, ez, pertsona askok bizitzen dugu edo dutxa ostean edo ilapandegian egon ostean edo ez, ilea moztu ostean edo esan duzun moduan ez, azazkalak margotzean, postasun moduko bat bizi dezakegu, politagoak ikusten garelako, baina baita, higiene hori edo higiene hori ez eramateak baita gaixotasun asko ekarri ditzake, ez? Larruazalean adibidez, edo hilean, orduan, kontuan izan beharreko aspektu bat da autozainketa integral horretan. Eta gero, hori autozainketa horretan batzutan ere erlaxatze hori, ez? Edo batzutan izaten dugun ezakit meditazio horiek edo erlaxazio teknika horiek ere garrantzitsuak dira. Garrantzitsuak dira, gehien bat gure osasun mentalerako, baina baita, hitz egin dugun moduan, lo egiterako momentuetarako, gure erlazio pertsonaletarako, eta oso garrantzitsua da. Eta azken finean, osasun mentala baita gure osasun fisikoan islatzen da. Eta ze arriskuri aurre egin aldiogu autozainketaren bidez? Nahi patu dituzu, gaitositasunak, ez? Baina badaude beste batzuk? Elikadura ona eramaten baldin badugu, dieta mediterraneoa adibidez, tentsioa, kolesterola, minbiziak, ez? Zuntza jatea baita minbizi, ondesteko minbizia arrisku hori gutxitzen du, ez dakit, onura asko ditu, ez? Kanpora ateratzea, kirola egitea, baita onurak ditu gure osasun kardiobaskularrean, edo... Eta, orduan, autozainketari guzari garenean, ari gara hori,
higiene pertsonalari buruz, ari gara erlazio teknikei buruz, jaten dugun arira, ez, baita ere, ariketa fisikoaren arira, baina gero osasun azterketak zenbait izasunarekin egin behar ditugu, ze hori baita ere da autozainketa, ez? Hau da, begiratu behar dut, ongi nagoen ala ez? Bai, bueno, garrantzitsuena beti da esan ditudanak, ez? Azterketak alde batera utzita, garrantzitsuena da, elikadura on batera matea, kirola, eta bar. Guzti hori betetzen baldin badugu, eta gaztea edo heldu osasuntxoa baldin bagara, ez dugu zertan azterketa gehiagorik egin behar. Baino badaude, azterketa zehatz batzuk, adibidez, ondesteko, ez, minbizia edo bularretako minbizia, horietarako badaude prueba edo zehatz batzuk, mamografiak adibidez, edo VPH-ren arira baita, zitologiak ez, zitologia genitalak, horiek egin beharrekoak dira. Analitikak eta bar, osasun arazorik ez baldin baditugu, ez dira beharrezkoak. Agian gomendagarriak izan daitezke, eta askotan gure lan postuan egiten dizute, ez? Errekonozimendu mediku horietan, analitika, esplorazio fisiko bat egiten dute, baino, garrantzitsuena ez da analitikan agertzen den askotan, baizik eta hori. Osasuntxu eta egitea, osasuntxu egotea eta elikaduran kontuan hartzea, kirola eta Gero baita ere maite ditugun gauzak egitea garrantzitsua da, ez? Autozainketaren parte da, ez baita ere plazerra ematen diguten gauza horiek egitea, ez? Bai, azken zinean, zinema batera joatea lagunekin, baita gure osasun mentalean eragina dauka, gauzak ikasten ditugu, ez? Irakurtzea baita, onura asko ditu, ondartzara joatea baita, ze hor kirola egiten dugu, erlazio pertsonalak trinkotzen ditugu, bai, oso garrantzitsua da baita, gustatzen zaizkigun gauzak egitea. Zegoak ditugun ondartzara joateko, Eta beste inbizu. Mila esker Ibon, honekin geratuko gara, eta hurrengora arte. Hurrengora arte, bai. Hezur osasuna zaintzea funtsezkoa da bizitza osasuntsu eta aktibo bat izateko, eta osteoporosia prebenitzea ezinbestekoa da, hezur hausturak eta bertze arazoak saihesteko. Osteoporosia hezurrek densitate eta indar galera izatea da, eta hori hausturak edo lesiok eragin ditzake. Ona nola saihestu daiteken. Burdina eta kalzioren garrantzia. Kalzio eta burdina hezurrei indarra eta densitatea ematen dizkieten elementu funtsezkoak dira. Esnekiak, frutak, barazki berdeak eta arrainak kalzio iturri onak dira. Eta burdina lortzeko lekaleak, haragia eta fruta idorrak gomendatzen dira. Kalzioa behar bezala hartzeak osteoporosia prebenitzen laguntzen du. Eguzkiaren erradiazio eta B vitamina. Eguzkiaren argiak eta D vitaminak hezur osasuna hobetzen laguntzen dute, kaltzioa xurgatzeko gaitasuna hobetuz. Hori dela eta eguneroko eguzki argia hartzea gomendatzen da eta arrain olioak edo D vitamina osagarriak ere erabilgarriak izan daitezke. Ariketa fisiko eta indarra. Ariketa fisikoa bereziki pisuarekin egindako ariketak hezurren indarra eta trinkotasuna mantentzen laguntzen du. Baldintza fisiko egonkorra lortzea eta muskuluak eta hezurrak indartzea ezinbestekoa da osteoporosia prebenitzeko. Tabako eta alkohola hezur osasunari kalte egiten diote. Horregatik, horiek murriztea edo saihestea funtsezkoa da, hezur hausturak eta osteoporosiaren arriskua gutxitzeko. Pisua egonkor mantentzea hezurrak ez gainditzeko eta bizkar hezurra edo hezurrek ez jasateko gehiegizko presiorik ekiditeko garrantzitsua da. Horrela hezurrak sendotu eta beren bizitza luzatu egiten da. Osteoporosia prebenitzea eta hezur osasuna zaintzea bizitza osasungarriaren oinarri garrantzitsua da. Elikadura orekatuak, ariketa fisikoa eta ohitura egokiak ezartzea aukera hoberena da hezurraren indarra eta osasuna mantentzeko.
Oraingoan hartzitutako elikagaiak eta hauek estetako mikrobiotan duten eraginai buruz hitz egin behar dut. Hartzitutako elikagaiak dira bakterio onuragarrien bidez, adibidez laktobaziloak prozesu natural batean jasaten dutenak. Hau da, jogurtak, kefirrak eta baita azaloren ozpinetan dauden laktobaziloak, txukrut bezalako produktuetan eta abar. Elikagai hauek lagungarri dira esteetako mikrobiota orekatzen laguntzeko eta mikroorganismo onuragarriak ematen dizkigute. Gure digestio sistemari, immunitate sistema handituz eta mikrobiotan oreka bat lortuz. Hauek lortzen dutena da inflamazioa jausten, elikagaien xurgapena hobetzen eta immunitate sistema edo defensa sistema indartzen laguntzen digute. Hau bereziki garrantzitsua da, adibidez antibiotikoak hartzen ditugunean, ondoren gure estetako mikrobiota edo pixka bat desekilibratu egiten da, orduan komenigarria izango litzateke produktu hauek hartzea. Edo baita ere estres handia dugunean eta elikadura txar baten ondorioz oreka hori galdu dugunean komenigarria izango zen produktu hauek hartzea. Noiz eta nola sartu behar ditugu elikagai hauek, hobe eguneroko dietan pixkanaka sartzea, adibidez, goizeko edo arratsaldeko otorduetan, jogur bat edo kefir bat hartzen aldugu, edo barazkietan, barazki hartzituren errazio txiki bat sartzen aldugu lagungarri bezala. Garrantzitsua da produktuak azukre eta gehigarririk gabeak izatea, onura osasuntsuak bermatzeko. Ariketa honen bidez, gluteoa luzatuko dugu. Batzen dugu hanka bertzean gainean. Belauna lurrera indarra eginez eta tripa gerturatuko da gorputzera. Orain, dortsalaren luzaketa egingo dugu. Gogoratu, dortsala humerotik pelbisera dator. Muskulo oso potentea da, orduan. Hurrengo ariketa onuragarria izan dezake gure pelbisarentzat lumbareak ere bai eta sorbadarentzat ere bai. Kuadrupedian jarriko gara. Kuadrupedian zuzen egoteko teknika hau izanen da. Ukondoak belaunetan jarri eta hemendik gora jarri. Horrela, gure apoio puntuak zuzen daude. Dortsala, ezkerreko dortsala landu nahi baldin badut, luzatuko dut besoa diagonalean, beste alborantz, eta eskuineko besoa tolestuko dut. Orain, eramango dut eskua zuzen eta luze, eta pixka bat albo batera botako naiz. Horrela, nabarituko dut dortsalaren tiroia. Luzaketa ongi egiteko egin behar duguna da bere atalak urrundu. Orduan, baldin badakigu dortsala humerotik eta aldaketatik ateratzen baldin bada, egin behar duguna da sorbalda eta aldakak urrundu. Orain, eskuineko dortsala luzatuko dut. Eskua diagonalean jarri, gure gorputzaren pisua jaitsi, ezkerreko eskua eta ukondoa lurrean jarri, eta gorputza pixka bat luzatzen ari garen albora botako dugu. Gai hontaz, nik esango nukeen lehenengo gauza da, barneratu behar dugula, atseden hartzeko eskubidea dugula. Hau da, ahazten zaigun lehenengo gauza edo ikasi ez duguna.
gizarte honetan, bizigaren honetan, ez? Bizigara oso azkar, dena aprobestu behar da, dena aprobetxatu behar da, oso emankorrak izan behar dugu denbora guztian, eta orduan, zer gertatzen da? Ez daukagula atsedenik hartzeko denborarik ere, ez da eskubiderik ere. Orduan, igual ulertu behar dugu atsedena zer den benetan, nola hartzen aldugun, eta hobetuko genuke asko gure egoera emozionala eta fisikoa batez ere, bestela oso nekatuta bukatzen dugulako. Atxeden hartzeko orduan 3 mota daude, ez? Atxeden luzea, ertaina eta txikia. Atxeden luzea da gauekoa, ez? Zenbat ordu egiten ditugun lo gauean, eta 5, 7, 8 ordu gutxienez egin behar dira, hori heldu batek, txiki batek 10 ordu, eta zahar batek tarteka, ez? Egiten dulo, hori badakigu. Orduan, hortaz aparte, atxeden hartzeak suposatzen du siesta txiki bat egitea, eguerdian, ahal baldin bada, suposatzen du zeregin bat eta bestearen artean sertzea eta begiak 2 minutu edo 5 ixtea, suposatzen du lan ordu horietan amaiketako hori hartzea edo kafetxo hori hartzea, eta oso importantea dena da, gaia zaldatzea, hau da. Ez egotea denbora guztian gauza berdinean pentsatzen, ez egotea beti arduretan pentsatzen, adibidez, lanean gaudela kafetxo bat hartzen, ez dugu lanaz hitz egin behar dugu asteburuaz edo eguraldiaz berdin dio, ez baldin badaukagu gairik, ez? Hitz egin behar dugu kalean gaudela, lana ongi, baina bizitza ere bai. Zer egingo duzu asteburuan? Hori da atseden mentala. Egoten baldin bagara denbora guztian ardurekin, azkenean buruko mina sortzen da, loan ere eragina dauka, eta fisikoki asko zeren nekatuago gaude, eta orduan kirola egiteko indar gutxiago ere dauzkagu. Orduan, atseden ulertu behar dugu, bai, atseden fisikoa bezala, eta baita atseden mentala bezala. Isten jakin behar dugu, ez? Gauza bat egiten duzunean, eta berriro hori hartzeko aukerarik ez duzun arte, beste zerbaitetan egon behar garela pentsatzen. Eta hori da atseden hartzeko eskubidea, eta asko barneratu behar dugu, ze jende askok ez dauka hori argi ere. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.